Apa denoi, deprodiatxe izketan, hemen gera gemerantziako bazkideen beste, hileroko beste zozketa batekin, kasu honetan iraileko zozketari daokio. Eta, aurreko astean aukeratu zen jolasa Rainbow Six Siege izen zen, irabazleak aukeratu zuena. Eta, horren ordez bozketa egin zen, beti bezala gogoratzen dizuet, telegram.me/gamerauntzia gure Telegram taldean bozketa egin zen, eta hor aukeratu zen, 3 aukera ematen dira, eta bazkide bozkatzen dute, eta aukeratu zen PlayerUnknown's Battleground, azken hilabetetan izugarrizko modan dagoen jolasa, Steamen jolastuena dagona, ia denbora guztian, eta 10 milioiz kopia ja saldu dituztenak, exito totala idealizaten jolasa, eta, orduan goratzen izkitzuet, gehitzen da PlayerUnknown's Battleground eskaintzara, eta lehenoti zauden Battlefield bat eta Rocket League dauzkagu. Eta, besterik gabe, behiratzen dugu ikusten duzute zein erabiltzaileek parte hartu duten zozketan, hor dauzkatzute lista, eta beste gauza handirik gabe zozketatuko dugu, eta irabazleari, zorionak eta beste hoiz sorte hobeago aurrengoako. Bale, 6. bazkidean irabazi du, zorionak hemendik zurekin kontaktuan jarriko gea jolasa bidaltzeko. Eta, besterik gabe, amaitu aurretik nahi dizut gogoratu bazketza sistema nola funtzionatzen duen, 10 euro ordentzen dituzu, eta 10 euroiekin egiten dezuna da Gamerauntziaren proiektuari bultzatxo bat ematen diozu, eta urtebeten daukazu hilero aukera parte hartzeko zozketatan. 3 jolas eskaintzen dira, eta 3 aukertzen duzu, eta irabazlea zuri tokatzen bazaizu, jolas hori zeuretzat ematen duzu. Eta hori da, ez behin irabazita jolasa urrungo hietan ere parte hartu dezakezu, eta ez dago gauza gehiagorik esateko. Urrungo hileko zozketa bakizute noiz izango den, beti bezala hileroko 10. egunean, atzaldeko 6 ateratzen da zozketa, eta, adi egon Gamerauntzako Telegram taldera, han erabakiko ditugu urrungo jolasa zein izango den. Ale, horren arte, agur!